Ongietorri mislautez aiora, gaur Euskaraldiari buruz hitz egingo dugu, eta, bueno, horretarako bi gonbidatu oso berezi ekarri ditugu, Maite eta Alia. Aurrera. Bueno, hemen iran doan, dauzka Sara eta Oiane. Kaixo. Eta, bueno, gure Telesaioko kasetari oso famatuak dira, eta galderak egingo dizkiet. Ba, usten bat dira zuen ikasiko naiz. Ba. Azteko, zer esan dezakezue Euskaraldiari buruz? Zer da? Ba, Euskaraldia hemen Euskal Herrian egiten den proiektu bat da eta Euskara bultzatzen duena. Hori da, orduan jendeak konpromiso hartzen du 11 egunez Euskara hitz egiteko, hau da, hau bizi izanez, edo bakarrik bestei Euskara entzuten, hau da, belarrizte. Bale, ni zalantza badaukat, parte hartu nahi dut proiektu honetan, Euskara hitz eginez. Eta ez dakit non parte non eman dezake izena, ez dakit. Vale. Bueno, hainbat aukera daude, baina adibidez bat izan alda kulturetxe batera joatea eta orduan olako fitxategi bat emango dizute eta zuk bakarrik zure datuak jarri behar dituzu, da izena emanez eta ja sta, bestela ba unibertsitatean. Bai, edo ez dela interneten euskaldia.eus orrialdean zure izena emanak duzu. Ah, vale, ba mil esker. Bale, oso ondo. Orain, kalera joango gara eta, bueno, azalduko dizuet hemen jolasa, ulertzeko, eta, bueno, kalean bakoitza kasetari batekin joango zarete, Maite Sararekin eta Ani Oianerekin. Ekipo, nahi ingo duzu, eh? Bai, bai, bai. Buena baseko dugu. Bai? Ez dut uste. Gero ikusiko dugu. Bueno. Bai. Bueno, kalean bilatu beharko duzue Euskaraldia ezagutzen duen jendea, eta jende gehien aurkitzen duen taldea, ba, irabaziko du. Vale. Bai, prezaudete? Bai. Kalera goaz? Bai. Bez minutu izango ikusue? Bai. Argi da pasu, ez da? Bai. Urduri zaudete? Bueno. Bai, bueno. Maite, Sararekin joango zara eta Ania Oianerekin. Bai? Venga, azkar, azkar, azkar! Ja, venga, bigatu behar dugu pertsona bat, a ver. Meitu, galdetu neska honen. Ai, kaizo! Barkatu, galdera batzuk egin aldizkizugu. Bai. Bale, Euskaraldia ezagutzen duzu. Bai. Eta parte hartuko duzu. Bai. Nola, obizi edo? Ah, obizi, bestela. Ah, bai, eta nondik jaso duzu informazioa? Ba, pixukide batekin hitz egiten. Ah, bale, orduan, kompromiso hartuko duzu. Bai. Bale, ba, oso ondo, eskerrik asko. Bai. Agur! Agur. Ania, venga, ez daukagu denborarik, venga! Kaixo, arratsaldeon. Kaixo. Galdera batzuk egin aldizkizu. Bai. Gauza, no, ezagutzen duzu Euskaraldia? Bai, dira. Ah, bai? Eta hartuko duzu parte? Uztuz bai, ez da? Bai, bai, bai. Eta hartzen egera, bai. Hau, bizi edo belarri prest? Nik hartzen duen belarri prest uste, eh? Nik bestea. Bai. Eta nondik ailegatu zaizu informazioa? Ba, lanetik eta udaletxetik ere bai. Irratitik. Irratitik. Bai, toki askotatik, bai. Oso ondo. Ba, mi esker. Zuei. Mi esker. Agur. Venga, Ania, oso ondo, lortu dugu, baina horrein dira fagu denbora. Venga, plazen. Barkatu, galdera batzuk egin behar dizu? Bai, noski. Ezagutzen duzu Euskaraldia? Noski, bai. Eta nondik hartu duzu informazioa edo? Ba, bueno, toki guztatzen etorri zait, ba, Euskal Etxetatika, etorri zait Donostiako kulture... bai, eta gero ba, etorri zait, internetetik ere bai, aldizkaritan, egunkaritan, toki guztatzen. Baina ez zara mengua? Ez, ez zara zagoi bartaren ez, baina Donosti, bizi nahi. Eta ikusten duan ez parte hartuko duzu, ez da? Bai, noski, noski. Bai, ba, eskerrik asko, mi esker. Bale, mi esker, agur! Maite, bi minutu dauzkagu, berra. Bale, goazen. Ai, kaixo, neskak! Kaixo! Galdera batzuk egin aldizkizu egu? Bai! Bale, a bere, Euskaraldia ezagutzen alduzu e? Bai! Eta parte hartuko duzu e? Bueno, nik ez. Nik ez da. Eta zergatik ez? Ba, bueno. Ez garelako konturatu. Bai. Ah, bueno, ba, orain dik, hogeita zazpira arte denbora daukaze. Asi que animatzen basarete, ba, txapita arte. Ba, pentsatuko dugu. Bale, eskerrik asko. Eskerrik asko. Agur! Bueno, neskak, demora maitu da. Aurkitu duzu Euskaraldian parte hartzen duen jendea? Bai. Bueno, bai? Batu bai. Bueno, orain ikusiko dugu ea norkera gazi duen. Vale. Gaude berriro mislau Telesaioan eta, bueno, orain irabazlea esateko momentua llegatu da. Baina lehenengo ze ondorio batera dituzu, eh? Ba, egia esan da, nik uste dut uste genuena baino asko zerrazagoa izan dela jendea bilatzea. Bai, egia da, nik uste dut, oza, nik uste nuen jende gutxiago eramango zuela txapa,
Baina hori egia esan da jende asko eramaten zuen. Zan esperientzia ona izan da. Bai, bai, gutora bai, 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 bai. Asko. Eta txapara ematen zuen jendea, gaztea, heldua edo nolako zen? Bueno, ba, denetarik zegoen. Bai, nik ikusi bai. Dudan, ba, nik ikusi dudan da denetarik. Jende gaztea, jende helduagoa, bai, denetarik. Bai, bai. Ba, ze ondo. Irabazlea bai. Nor den jakin nahi duzu? Bai. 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 Nor guzti du irabazi duela? Urrengo egunean jakingo dugu, grabatzen jarraituko dugu.